Ongi etorri Albarrazinera, Teruel probintziako Albarracin mendilerroan dagoen Erdi Aroko hiri zoragarrira. Bertan, historia kale guztietan arnasten da, naturak txoko guztiak biltzen ditu, eta tradizioak bizirik dirau. Albarrazinek ondare historiko aberatsa du. Erromatarrek eta hainbat kulturek, bisigodoek, musulmanek, kristauek, gutiziatutako gune estrategikoa izan baita. Bere kokapen pribilegiatuak defentsarako eta merkataritzarako gune garrantzitsu bihurtu zuen. Herria harkaitz handi baten gainean dago, eta Guadalabiar ibaiak inguratzen du. Alde honetatik eta ibairantz begira, etxe esekiak daude. Herriaren barruan bere kaleak aldapatsuak eta estuak dira, eta oso bazter bitxiak dituzte. Eraikinek herri arkitektura originala erakusten dute probintzia honetako berezko forjarekin eta Rodeno izeneko kolore gorrixka bereizgarriarekin. Albarracin meandro baten barruan dago, eta espoloi motako hiria da, ala Andaluseko hiri moten artean. Hiriko atea aldapa ez hain gogorrean irekitzen da. Bertan denborarekin auzo bat garatu zen. Lekuko punturik altuenean gotorleku bat dago. 12. mendean, Alfontso lehena gudularia Aragoiko erregeak Albarracin konkistatu zuen. Eta Albarracingo taifa erreinuko hiriburu bihurtu zuen. Bere agintepean, hiriak garapen kultural eta ekonomiko bikaina bizi izan zuen. Kristauen errekonkistaren ostean, Albarracin Aragoiko koroaren parte bihurtu zen eta erlijio eta kulturgune garrantzitsu izan zen. Bere katedrala, gotiko mudéjar estiloan eraikia, hiriko bitxi arkitektonikoetako bat da. Mendeetan zehar Albarracin gertaera historiko askoren lekuko izan da. Errege-erreginen egoitza, bataien eszenatokia eta pertsonaia ospetsuen sorlekua izan da. Iraganak bere izaera bitxia eragindu eta ezagutzeko leku liluragarri bihurtu du. Albarracin ez da historia soilik, kultura eta tradizio biziak ere badira. Bere harrizko kaleek, etxeek eta balkoi loretsuek beste garai batera eramaten gaituzte. Artisautzak garrantzi handia du Albarracinen. Zeramika, saskigintza eta txistorgintza besteak beste, belaunaldiz belaunaldi transmititu diren eskulan tradizionaletako batzuk ditugu. Albarracingo gastronomia aberatsa eta anitza da. Bertako produktuekin egindako platerak nabarmentzen dira, hala nola Terueleko urdaiazpikoa, boilur beltza eta Albarracingo gaztarekin egindakoak. Albarracingo jaiek bertako jendearen alaitasuna islatzen dute. Aste santuak, patrozinio jaiek eta Erdi Aroko jardunaldiek mundu osoko bisitariak erakartzen dituzte. Albarracin edertasun handiko ingurune natural baten erdian dago. Hiria inguratzen duen Sierra de Albarracin parke naturalak aukera bukaezinak eskaintzen ditu natura zaleentzat. Mendi ibilaldiak, txirrindularitza, eskalada, espeleologia eta kanpoko beste hainbat jardueraz gozatu daiteke. Gainera, flora eta fauna ugariko ingurua da. Pinu beltza, basurdea eta arranoa bezalako espezieekin. Herria 1961etik monumentu nazionala da. 1996ko arte ederren merezimenduen urrezko domina du. Eta UNESCOk gizateriaren ondare izendatzea proposatu du, ondare historikoaren edertasuna eta garrantzia dela eta. Albarracin bere historiarekin, kulturarekin, tradizioekin eta ingurune naturalarekin liluratzen zaituen hiria da. Denbora gelditu egin dela dirudien lekua da. Harrizko kaleetan gal zaitezke. Edo bertako sukaldaritza aberatsa gozatu edo naturaz eta aire freskoaz gozatu. Helmuga paregabe eta ahaztezin baten bila bazabiltza, Albarracin leku aproposa da zuretzat. Zatoz bertako altxorrak ezagutzera eta maite min zaitez bere Erdi Aroko xarmaz. Ez galdu Albarracin ezagutzeko aukera. Antolatu zure bidaia ahalik eta azkarren. Eta utz iezaiozu zeure buruari hiri magiko honekin liluratzen. Eskerrik asko bideo hau ikusteagatik. Zure zain duzu Albarracin. Bideo hau gustatu bazaizu, eman like bat eta arpidetu gure kanalera, zure interesekoak izango diren ekoizpen berrien berri izateko.